Sanferminak baino lehen jakin zuten Altsasuko auzipetuek fiskalak 350 urte eskatuak zituela taberna giroan izandako liskar bategatik terrorismoa egotzita. Gaur Sanferminen amaieran hemen bildu dira Gaztelu plazan 100 eta 100 lagun elkartasun mezu hori 4 haizetara zabaltzeko. Plaza jendez lepo dago, ikusi dugu elkartasunak ez duela mugarik, saiatu egin dira bai alere Sanferminetan Altsasukoekiko elkartasun hori ekiditen elkartasunak delitu bilakatzen izan ere, asko izan dira kamiseta Altsasuarren aldeko kamiseta eramateagatik identifikatuak izan direnak, eta hemen dugu gurekin Isabel Pozueta Adurren ama, lehenik eta behin zer moduz? Bueno, pues egia esateko oso pozik edukitzagatik hainbeste jende eta jasatzen ari dugun elkartasuna izugarria da. Eta guretzat, bueno, pues pozez beterik, egia da. Beste aldetik ere badakigu gure seme-alabak alde batetik 3 gartzelan daudela, beste 7 hemen kalean daudela eta ze penak dauzkaten gainen. Baina, bueno, gaur egia esateko momentu honetan pozez beterik, ikusita ze elkartasuna jasatzen ari garen. Bai. Nik uste dut guztiok dugula buruan noiz arte bidegabekeria hau, noiz arte, bai, horixe. Jakingo bagenu, guretzat ere lasaitasuna handia hartuko genuke. Baina ikusten dugu daudela, edo gure intuizioa da zerbait dagola pentsatuta eta krudela, ez dakit nola esan, hau esperpentikoa da, orduan ez dakigu noiz amaituko den. Ikusi genuen noiz hasi zen ere, eta harritutak nola hasi zen, eta noiz amaituko den, benetan bizikin nahi genuke lehenbailen jakitea. Ze hau da oso kurdela, bai. Pentsatzen dut jarraituko duzuela elkartasun ekimenekin, hemendik aurrerakoak jada badituzue hitzartuak? Bai, bueno, udan zehar oso zaila da mantentzea jarraitzen ari garen dinamikak, baina ikusten dugu, bueno, tartean baditugula data batzuk, adibidez, hemendik gutxira jarraituko ditugu erakunde desberdinekin harremanetan, ze ikusten dugu iraila urrialdean epaiketa izango dela eta landu behar dugula ekitaldi nazionala, edo ez dakit, edo nagusia, eta gero bestaldetik, bueno, ikusten ditugu badaudela modu desberdinak gurea aldarrikatzeko eta gogoratzeko gizarteari hau injustizia izugarria dela eta mantendu behar dugula. Orduan, agian ez dakit, sorpresak ikusiko dituzuen udan zehar, ze joango gara gauzak asmatzen eta egiten, bai. Beno, eskerrik asko eta animo. Mila esker zuei. Ikusi dugu zelako elkartasuna adierazi duen hiriak arrogotoko modukoa da. Bai, nik uste gaurkoan berriro ere injustizia hau, bidegabekeria hau salatzeko hainbeste jende, milaka persona elkartu izanak zerbait adierazten duela, ezta? Egoera hau erabat astakeria badela 3 gazte. 9 hilabetetan kartzelan egotea, erabat injustoa dela. Berrik ezagutu dugun eskaera fiskal hori, eta azken batean jendarteak ere erantzuna ematen duela horrelako egoera baten aurrean. Badirudi ez duela Espainiako justiziak jaramonik egiten, ez? Benetan herriak eskatzen duenari, ez diola egiari zor, ze egin behar da azken batean, ez? Jaramon egiteko edo. Bueno, Euskal Herrian ohituta gaude, auzitegi nazionala badakigu nolako auzitegia den, salbuespeneko auzitegi bada, bultzada politikoz hartzen ditu erabakiak, eta kasu honetan beste behin erakusten zaigu terrorismotzat jotzen den gertakari bat kalean ez dela horrela bizi. Beraz,
jendarteari bizkar emanez bizi den auzitegi bada, bestelako interes politiko batzuk dituena. Eta guk Euskal Herritik eta Nafarrotik eta Altsasutik egin dezakegun gauza bakarra da, benetan presioa egin kaletik, presioa egin bakoitzak aldugun tokietatik, instituzioetatik, udaletatik, parlamentuetatik eta bereziki kalean. Eta nik uste familiak egiten ari diren lanarekin, jendartearen bultzadarekin, benetako justizia lor dezakegula. Nik uste dut hau ez dela Altsasuko kontu bat bakarrik, Altsasukoak askatu esaten ari garenean Euskal Herriaren aurkako eraso larri baten aurrean gaudela iruditzen zait gainera Nafarroan gauzatzen ari den aldaketak zerresan handia duela proportzioz kanpoko egoera honen aurrean, aldaketa ez duela Espainiako estatuak nahi, estatu arrazoia dela Altsasu, eta estatu arrazoia direla Euskal Herrian gertatzen diren hainbat eta hainbat gauza, eta horrekin konturatuta gaudenak, ona etorri gara gaur Altsasukoak aske esatera, Nafarroa utzi bakean esatera, eta Euskal Herria utzi bakean esatera. Behar bada, esanguratsua da, Gartzonek aipatu zuenez, Altsasukoa etzela terrorismoa zilegitasunez jokatu behartzela, esanguratsua. Bai, esanguratsua da Gartzoni gertatzen ari zaiona, ezakitoren bere burua zuritu nahi duen edo zer egin nahi duen. Edozein kasutan, Gartzoni gertatzen zaiona, orain dela 9 hilabete, beste indar politiko batzuri ere gertatzen zitzaien, eta Euskal Herria Bildutik egiten dugun hausnarketa da, gertatuak gertatu orain Altsasukoak askatu, Euskal Herria askatu esaten duten guztien ahotsa garrantzitsua dela, ahots hori metatu behar dugula, eta hori esaten dugun bitartean, hobe degula, indar hori metatu eta aurrera egin. Eta Gartzonena, berak egin beharko du bere buruari buruz irakurketa, berak ikusi beharko du nola nahi duen zuritu bere burua, guk badakigu nor den Gartzon, eta kitxo. 9 hilabete daramatzagu emozioa gure barruan borboka. 4 kartzeleratu aski ikusteak sorturiko poz eta esperantzatik, gorenaren erabakiak edota fiskaltzaren eskaerak sorturiko beldur eta impotentziara joan gara. Ezin dugula ezer egin sinestarazi nahi digute, hobe dugula isilik eta geldi egotea. Horrela egiten ez badugu, hor dago estatuko indar polizialen gandik pairatzen dugun errepresioa. Hor daude isunak, debekuak eta mehatxuak, Sanferminetan Altsasukoak aske kamiseta eramateagatik berriki jasan ditugunak adibidez. Utz gaitzatela bakean! Adur, Oian eta Jokin, etxean nahi zaituztegu Altsasukoak aske. Utzi Altsasu bakean! Seguimos trabajando para informar y denunciar esta sinrazón, con vuestra implicación y la de los agentes sociales, además de las instituciones e incluso el capote, ¿por qué de decir? Algunos creeréis, otros no, pero aquí en San Fermín se suele decir que el capote de San Fermín pues que echa una mano. Y mira, ya que estamos pidiendo a todos y a todas, pues nos vamos a acercar al capote de San Fermín. Y conseguiremos que al final impere la justicia. Todas estas personas y a tantas otras anónimas que constantemente nos animan, que nos ayudan, y muy especialmente a la asamblea de nuestro pueblo. Estamos orgullosas y orgullosos de Altsasu. No tenemos nada por qué decir, muy orgullosos. Incansables en la defensa de Altsasu y de su juventud. Porque sí, estamos muy orgullosas y orgullosos de los jóvenes que tenemos.